Arnas aparatua. Arnasketaren bidez egiten dugu gastrukaketa. Horren ondorioz, airetik oxigenoa hartzen dugu eta karbono dioxidoa bota. Arnas aparatua osatzen duten organoak hauek dira: sudurra, ahoa, faringea, laringea, trakea, birika eta diafragma dira. Airea sudurzuloetatik hartzen dugu, eta sudur barnean dauden ileetan eta mukietan geratzen dira hautsak eta hondakinak. Gero, airea mukosa pituitariora doa, eta han airea berotu eta hezetu egiten da. Hortik faringera doa, faringetik laringera, laringean ahots kordak daude, eta bidea bitan banatzen da, batetik airea doa eta bestetik janaria. Bide bi horiek ez nahasteko bada kartilagozko itxitura bat epiglotisa deitutakoa. Laringetik trakeara doa, trakea bronkio izeneko bi adarretan banatzen da. Biriketan bronkiol izeneko adartxoak daude. Bronkioloen ertzetan albeoloak daude. Albeoloen inguruan kapilarrak daude. Eta bertan gastrukaketa egiten da. Pizka bat beherago diafragma dago. Mitzgi hartzu eta sendo horrek laguntzen die birikei uzkurtzen eta zabaltzen. Gero arte!